Naia Sasko. Una zure puntuak, Naia. Ikastolan ikasle ona ote zinen. Hori ejan didate askotan bederen, ikasle ona nintzen ikastolan lehen, ta begira guai gauzak nolakoak diren. Gogoan aldaukazu lehen nota txarra. Nota txar bat izan nuen eta ez bakarran, bainan hobetzeko nuen egina indarra, ta ohoitzeko ez dut senditzen beharra. Hau duzu, Naia, dibertso nahi duzun neuki eta doinuan osatzeko gaia. Azkenean, fini duzu eguna, Naia. Garapean etzan azira, gozoan. Zure mementua da. Medikuntza ikasi nuen, nik nahi nuen bezelan, 8 urte ikasketan, ezin ziteken bestelan. Berriki atera nuen, ofiziala den papelan, jendeari eskaintzen diot, aldudan nere epelan, naiz eta izan daiteken, haien patuak judela, akitua naiz, baina dakit merezi izan duela. Akitua naiz, baina dakit merezi izan duela. Nere beharra baduten, hainbat pertsona